Azken egunotan egonda kriminalizatzeko mezuak ugaritu dira, eta nik uste dut hemen milaka eta milaka herritarrek autua aktiboa egin dutela abstentzioaren alde salbuespen egoerari ezetz esateko, eta nik uste dut hori dela azpimargarriena. Bigarren gauza izango litzateke PNV-ren porrota. Nik uste dut PNV-k irakatsi behar du, herri honetan, jendeak ez duela berriro iruzur berri bat. Hemen bi proiektu besterik ez daudela, bata da Espainiako estatuak mantentzen duen ukazioa, eta bestea da Euskal Herriaren eskubideen onartutako marko demokratiko berria eskuratzea. Eta ez dago tarteko biderik. PNV beti lerrokatu da bai PSOE eta bai PP-ren proiektuarekin, eta Euskal Herritarrek zigortu dute, eta Bilbon esate baterako 20.000 boska galdu du PNV-ek, eta Bizkaian lehenengo aldiz PSOE-ek irabazten duela PNV-ek. Orduan nik uste dut irakaiz polita izan duela PNV-ek, ez? Eta hirugarrenez PSOE-ren lorpena, ez? Egia da bai estatu mailan eta bai Euskal Herrian lortu dituela kristoren emaitzak, eta berak ere ikusi beharko du hemendik aurrera zer egiten duen. Zapatero Katxo esan zuen, Euskadiko emaitzak oso onak zirela, eta Euskadiko gaia kriston garrantzia izango duela, eta guk uste dugu ere, berak ikusi beharko du gatazka konponketarako zer proposatzen duen, edo mantentzen duen orain arte da aurreko negoziazio prozesuan izandako ukazioaren bidea, edo benetan aldatzen du bere jarrera, onartzen du hemen herri badagoela eskubideak dituela eta erabakitzeko eskubidea eta lurraldetasuna onartzen ditu, eta ildo hori hartzen badu, argi eta garbi gatazka konpontzea asko hurbilagoa izango dugula.